Eta gaur azken Donostia saria banatuko du zinemaldiak. Maribela Izarna, Dustin Hoffmanek jasoko du 5. sari hori. Bai, iluntzeko 8:00 hasiko den galan izango da hain zuzen ere, baina Dustin Hoffman eren egunezkeroztik dugu hemen Donostian, eta beraz hirian ibili eta pixka bat ezagutzeko aukerare izan du. Baina hala ere, gaur arte ez du komunikabideekin hitz egin, eta gaur eguerdien hain zuzen egin du, Kursaleko terraza horretan, ohiko argazkilarientzako saio hori, eta berak, hain zuzen ere, berak jasoko duen saria, aurtengo azkena eta 5. izango da. Eta gala ekitaldi horretan bertan ikusi ahal izango da berak zuzendari gisa egin duen pelikula Quartet edo Laukotea izenekoa. Bertan, musikari eta opera kantari erretiratuek, erretiro etxe batean elkarrekin egiten duten bizimodua azaltzen da, eta nola aspaldiko inbidiak eta liskarrak azaleratzen diren, baina oso era divertigarrian kontatuta dena, izan ere komedia bat da. Dustin Hoffmanek berak azaldu duenez, aspaldiko nahi zuen berak zuzendari gisa pelikula egitea. You know, there's every once in a while we hear about people who've been married 1, 2, 3, 4, 5, 6 times, and the 7th they find the right one. I think that's, as far as directing, finally found it after the 6 misses.